No la pizkate nahasten da edo enredatzen den komedia bat da. Bi bikote die, bikote bat gaztegua, beste bat heldugua eta bueno, hasiera baten planteatzen da nada, bikote gazte horren, ba bueno, errelazioa nola dan eta gero nola nahasten dan bikote heldu horrekin. Ez dut gehitxio kontauko, baina egia da gertatzen dena dela, lauetako inork ez dakila egi berdaderoa zein den. Bakoitzak bere egin bersio bat dauke, baina dana joten da pixkanan nazten. Nik uste dut publikoak esango dela, ama, entera bingoa, ai ama, hortik pixkatola eoteko hori da intentzioa, bintzat guk lortu nahi deun intentzioa hori da. Komedia bat dela, komedia liger bat. Publiko orokor batentzako, bai, gazte, bai heldu, incluso, bueno, gutxitan juten da nantzako, bai, ez da, la, jo, antzerki xabatzen bihure moten dago, ez, buf, enten diuk, ete dozio, zero, eta, ba, ez hau, biko ligera eta errez enten dintzeko, eta ondo pasatzeko beste pretensioik ez dauka. Bodebil bat da, ez, orduan da, estilo pixkate klasikoa, ez, estruktura klasikoa dauka. Eta orduan, gertatzen dira gauza batzuk, eta gaizki ulertu batzuk, eta orduan, ba, bueno, dena nazten dihoa, eta azkenean izugarrizko kakanaztea sortzen da. Eta orduan hor oso, oso egoera divertigarriak sortzen dira. Astana, bai, bidaira nirekin etortzean nahiko nuke. Vale. Zu nirekin, Frantzia, Alemania, Italia, Espainia, Suitza, Holanda, Dinamarka eta Suediara. Nora? Nork egin behar du bidai hori? Bai, negozio kontuak izango dira noski. Bai. Lana badakizu. Vale. Da zuri oporritu zaizu ez da. Bueno, neurri batean. Bai, pixkat. Bueno. Gubiok? Ez, zu ez. Gubiok. Ez. Gubiok. Gubiok? Ez, gu ez baitia. Bueno. Bidai hon. Haze saltxa. Bai, bueno. Bai. Gozen, baitia. Bai. Saltxa hau nola bukatzen da ikusi nahi badezue, azaldu 18-20, abuztuan 18-20, antzoki zaharren. Zaharra? Zue zela? Ni?